Bale, ba, hasiera emango diogu osoko bilkurari. Bilkura buruaren aginduz, bilkura berezira deitzen zaio udaleko osoko bilkurari. 2024ko abenduaren 18an egingo da bilkura, 7:30etan, udaletxeko osoko bilkura aretoan zerrendako gaiak aztertzeko eta ebazteko. Gai zerrendako lehenengo puntua, 2024ko azaroaren 7ko osoko bilkuraren akta onartzea. Bale, gauza bat, lo único egon zarena berbetan, bai gureko gendule, aktan jasotzea plenoa hasi baino lehenago. Hori, esfortzu egitea edo saiatzea plenoak eguenetan itea, batez be, gutariko dik dekiezelako, horrek eguenak, reserbe eta gero sustituzioak ekiteko beharrean, eta gero bestalde batetik bai, nire kasuen adibidez, bai izen dela hori, lehenengo martitzeran, izango zala pleno hau, eta azkenean eguazten era pase zala. Orduan, claro, gu bai, gure lanean ere organizetako eta bai, pues, denbora zabizetea holako gauze extraordinario gauzenean ondo dau, eskertzen dugu, bai, gero bai antolatzeko, momentuen, ba, bueno, holako aldaketak hiru egunetan bai, pues, arazoak egiten dugu, ezta, eta gero batez be hori egunetan, jake egunetan direzen plenoa generalean, ba, bueno, apur bete hori bai kontuten arte, bale? Bale. Bai, sin más, hori gure gendune aktan, jasotzea. Bai. Baina horregaz ados, osoko Bai, hori nahi aktako zera, arau, Ah, bai, bale. bai, hori bai, ondo dago. Bale. Bigarren puntua, 2024ko azaroaren 21ko osoko bilkuraren akta onartzea. Bai, hemen, gauze pare bat, komentatu gure dugu. Batetik, 37. Igual itxaron, Bai. ea Susanak, Bai. Batetik, 37. orrialdean, akabuen, egiten dugu, toma la palabra la representante del grupo municipal H Bildu, Jagoba Jauregi, egiten dugu, eta Alaitz, esan, Bai, Fundizako galderan, nik ineuela egiten dugu eta Alaitz egin zegoen. Interbentzioa egin zegoena. Eta 40., orrialdean, azken aurreko paragrafoan, jartzen dugu, el señor alcalde vuelve a reiterar que todas las preguntas que se hacen en el pleno las debería tener con antelación para que se pueda dar buena respuesta de ellas. 40. 40. Eta, uste dut, literalki izen zela, esan zegoela, que tengo el derecho, en virtud de lo que la ley dice, de contestarte o no contestarte y tengo el derecho de tener las preguntas con anterioridad. Osea, literalki, uste dut, holan izen zela esan zendune. Eta ez dugu, nire erantzuna jasotzen, eta dinot, harire datorrelako, ez? Ze zuk esaten duzu hori, eskubidea dekozule aurretik eukiteko, eta nik dinotzut, que le han informado mal, que tenemos el derecho en el punto de ruegos y preguntas, hacer las preguntas anticipadamente, por escrito o verbalmente, en el punto de control del gobierno. Y tú puedes responder o no. En ese caso debes responderlo en el siguiente pleno, pero no respondes ni cuando se te hacen ni en el siguiente pleno. Ona, ez esan, literalki, ez? Eta ni pentsa hau ere garrantzi dekola, ze ematen dut eskubide hori dekozula, eta eskubidea gurea da. Zuk eskubidea dekozu ez erantzuteko, baina, eta egia da, baina guk ez dekogu, behar izanik, aurretik, idatziz, emateko. Eta horrela izan zen, diskusioa, ze, bueno, ikusi dut, bideoa. Eta gero azkenengo horrien, bai, zan, igerilekuetako kuoten, zerak itzultzeko, eta, esan zenuen, sobre la devolución de las cuotas, el tesorero le ha dicho que no se puede ya que es un servicio prestado. Eta, esan dut que el servicio que se debe prestar es bañarse y tomar el sol. Por tanto, no se ha prestado, completamente. Y entonces se solicita que se busque otra fórmula para poder compensar ese dinero. Entonces, bueno, Itziar indicó que estaba en ello. Sí, pero eso es... Bueno, es que, bueno, yo intento coger todo lo que da. Está muy bien cogido, ¿eh? Te quiero decir que no, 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 las cosas, no, tampoco. Que no, No, está no es muy bien por eso, cogido, nada. no es ninguna crítica a esto, estoy diciendo que esto igual sustancialmente, bueno, pues tiene su importancia. ¿Por qué? Pues porque dice, el tesorero ha dicho que no se ha prestado el servicio. No, no es que no se ha prestado el servicio, se ha prestado, yo entiendo que se ha prestado la mitad del servicio, entonces se podría, pero bueno, si no es así, que se intente compensar. No, es que el tesorero lo que Nada más. Que no es una crítica, o sea, no, El tesorero lo que ha dicho es que sí se ha prestado el servicio y por lo tanto que no corresponde. Eso, sí, está bien recogido, sí. Lo que queremos es que se recoja, lo que queremos es que se recoja la contestación de Alex de que creemos que el servicio no solo en la piscina como tal, sino en la piscina y también que se dijo, no, el tomar el sol o el ocio de estar retumbado allí, ¿no? Porque hay mucha gente que no se baña también, entonces entendemos que el servicio es completo, que es lo que dijo Alex en el momento y que queremos que se recoja en el acta nada más. No, pero bueno, eso ya lo comentamos en el pleno anterior. Sí, que no es para buscar esto, es para que se añada esa contestación al acta, porque a nosotros nos parece interesante ese punto de vista. Es solo eso. Vale. Vale, hirugarren puntua, Zamudioko kiroldegiko muskulazio gelako aholkularitza garbikusi mantentze lan sarbideen kontrol eta sorosle lanetako zerbitzu kontratuaren aldaketa onestea. Bai, hemen ados. Bai, berba eta. Vale. Laugarren puntua, 2025eko udal aurrekontu orokorra onestea. Bai, bueno, hemen hasteko, galdera bat badekogu, hasi baino lehen hau interbentzia apur bet. Aurreko eguneko batzordean guk aurkeztutako proposamen gehienekin bat, salto zirako mente zenduen, ez da? Baina guk ez dakigu aurrekontuetan hauek jasotzeko aldakeretarik egingo dan, ez dan egingo, edo zer ekarriko dugun gaur hona, ez da? Aste bat pasatu da ia-ia, baina ez daukogu inon hartu emonik izan honen inguruan berba egiteko. Gure aldetik prest azaldu ginen akordioetara heldu eta konpromisoak hartuta, gure kontrako bozka hori aldatzeko, ez da? Orduen ez dakit, balore badozue zeu zer edo proposamen berdinenekin zatozie eta horregaz aurrera egiteko ideia dekozuen edo ez dakit. Bale, bueno, apur bet, batzordetan bai komenta genduna. Nik uste dut, o uste genuen, ba, bueno, komenta gendula lehenik eta behin, batzordea pasan astean eukin gendun batzordean, berba egin ahal izan zala, puntu guztiei buruz, zuek zuen ekarpenak ekarri dozuez, guk berba egin gendun oneri buruz, eta ba, bueno, komenta gendun batzordeak direla punto bat, non alderdi politiko biak hau zen, eta bera dala momentua hori landuteko, ez? Eta gero, beste alde batetik be bai, komenta izan gendun, zelan honek gure programa elektoralan etorri zirela eta aurrera atarako genduzala. Dakizuenez, ez dakit memorian jartzen dugu bai, aurrekontuko partida batzuk, ez direla heltzen, beraz ez da posible, honek partida moduan jartzea, guk esan gendun gure programan dauzela eta urtean zehar egingo duguzala, baina ezinezkoa da, jartzea partida guzti hauek aurrekontuetan nondik kendu barik. Eta ganera hasiekerako aurrekontuak ez dagoela ematen. Adibidez, informeak irakurri baduzu ezen, mankomunitatean 150.000 euro gitxi aurrekontu, presupueste da, baz ez dago, hasierako aurrekontutik ez dago ematen. Beraz, idea gura, lehengoan komentatu genuen moduan, bada hau aurrera eramatea, bai hasierako aurrekontuetatik, ezinezkoa dala. Bale, ba, bueno, jakin de zuen, posizioa berdinen jarraituko duela, gure ikuspuntua emango dugu honen inguruen, bale? Zuzena gero pasako txute hau egingo dugun interbentzioa eta gero gure badozu egingo behar da, puntu hauen, artean, bale? Hasteko, eskerrak eman gobernu taldeari edo alkateari orain arteko marka guztiak hautsi direlako, ez da, informazioa emateko orduan. Aurtengo aurrekontu proposamena aurretiaz ikusteko eskaini digulako. Aurretiaz esan gure deu, azaroaren 28an bidali eta abenduaren 9erako emendakinak egiteko epea genuela. Hau da, 11 egun. Egia esan, zuek ere zenuten denbora asko inbertitu behar izango aurrekontua aurkezteko. Aurreko urteetakoak dira garbira pasatuta. Hau da, aurten sarrera gehiago aurreikusten dituzuenez, lehen aurrekontu aldaketekin berdintzen zenutena, mankomunitatea, azoka, orain aurrekontu ofizialetan sartzen duzue. Total, aldaketak zero. Ia, 700.000 euroko. Igoera, beti salatu izan dugun eta kontu hartzaileak ere bere txostenetan aipatzen zuen tranpa estaltzeko, hau da, mankomunitateko aurreikusitako gastuei aurre egiteko eta azokako hiper aurreikusitako gastuak, behingoz aurrekontuetan sartzeko. Hala ere, aukera izan da, EH Bildutik gure aportazioak egin gura izan ditugu. Denak onartuta ere, ez ziren izango guk aurkeztuko genituzkeen aurrekontuak, funtsezkoenetan bat ez gatozelako. Hautetsien ordainsariekin, zerbitzu publikoak kudeatzeko ereduarekin, gastu lehentasunekin, baina aurrera egin gurean eskatutako epe barruan, gure herriarentzat hobekuntza nabarmenak ekarriko lituzkeen proposamenak aurkeztu ditugu, gehienak diruz zehaztuta eta beste batzuk egiteko beste modu baten adierazgarri. Hona hemen aurkeztutakoak. Jai batzordearen diru laguntza 129.400 eurotik 180.000 eurora igotzea. Partida ekonomiko bat sortzea, 20.000 eta 25.000 euro bitartean, hilean 100 eurokoa etxebizitza alokatzeko laguntzak emateko, udalerriko gazteen emantzipazioa sustatzeko. Kontsumo bonoetarako 20.000 35.000 euro bitarteko diru partida bat sortzea. Trenbidearen soterramenduaren bideragarritasun sozial, urbanistiko eta ekonomikoa aztertzen duen proiektua eskatzeko diru partida bat sortzea. 2020ko azaroaren 18an Zamudioko udalbatzan aho batez onartutako akordioa betetzeko. Txorierriko mankomunitaterako diru partida handitzea. Jadanik dagoen defizita estaltzeko, zuk orain komentatu duzun moduen. Bai, lehiu dugu ze informeak eta konturatu ginen horretaz, horregatik gure bosgarren proposamen hau. Emergentzia zerbitzuen gastuak kubritzeko eta berdintasun arloan erdiguneko puntu beltzak azter ditzaten. Hau da, berdintasuneko partida horretan. Udal kiroldegiko instalazio eta zerbitzuetarako irisgarritasun proiektua idaztea eta herritar guztion gozamenerako beharrezkoak diren obrak premiaz egitea. Aurrekontu tauletan jaso ez, baina idatziz konpromisoa hartu ondorengo proiektuak edo azterketak bultzatzeko. Hau da, badakigu aurrekontuetan agian dana ezin dela sartu, bai, komentatu dugun moduen, ideia batzuk bai, konpromiso hartzea aurrera eroateko, aurrekontuetatik, kanpo, ez dirua dagoena, ez da. Aurrekontu parte hartzaileak sustatzeko prozesua markatzea. Behiz, askotan salatu izan duguna, aurrekontu hauek ez direla prozesu parte hartzaile baten, sartu duten gure herrian, ez da, osea, herritarrek ez tekiela, non bere ideiak bota eta euren aportazioak egin, aurrekontuetarako. Ez da gutxiago ere, partida bat bideratzea, hau gure aurrekontuetan, proposamen hauei aurre egiteko, ez da. Bestetik, gaur egun udalak azpikontratatuta dituen zerbitzu ezberdinen remunicipalizazioaren azterketak egitea. Komunitate energetikoen sorrera bultzatzeko kanpaina egitea eta eragile izatea. Landa eremuak eta lursailak erostea. Herrigunea bitan zatitzen duen errepideari irtenbide ezberdinak emateko proiektua jasotzea. Hauek izan ziren gure proposamenak. Udal batzordera joan eta aurretik ezelako elkar hartu emanik izan barik, alkateak EH Bilduk aurkeztutako eskaera gehienekin bat datozela eta euren egitaraua jasota daudela esanda erantzun zigun, hau da, zuk komente zendune, oraintxe komente duzun momentuen. Gure bozka ezezkoa izan zen, aurrekontu hauek ez datozelako bat, gure filosofiarekin, baina atea zabalik utzi genuen osoko bilkurara arteko tartean negoziatzeko denbora zegoela eta proposatutako aldaketak sartu edota idatzizko konpromisoa hartu ezkero gure bozka aldatzeko. Gaur osoko bilkurara etorri gara eta lehen aurkeztutako aurrekontu berdinarekin gatoz. Batzordean esan bai, baina aldatu ezer ere ez. Non sartuko dituzue batzordean bat zatozela esan zenituen diru partidak? Nondik kendu eta non ipini? Esan zenuen bai, gehienak zure egitarauan zeudela zeuden gaiak zirela. Baina legegintzaldian egin dituzun lau aurrekontuetako bigarrena aurkeztu da aurten, eta oraingoan be kanpoan geratu dira guzti hauek, nahiz eta gastuetarako ia 700.000 euro gehiago izan ditugun. Astebete pasatuta, 7 egun, beste batzuetan gauza asko egiteko moduko tartea, baina ez oraingoan esandakoak esan arren ez da egon ezer aldatzeko gogorik, ez asmorik, ez ezelako hurbilketarik. Alkateak ahoz erakutsitako adostasun horiek ez dute ezertarako balio aurrekontuetan agertzen ez badira, eta akordioak sinatuta ez badaude, beste leku askotan egitea moduan. Horrela egiten da instituzio guztietan, nahiz eta gehiengo osoa izan akordioak zabalagoak lortu nahian. Egunotan medio guztietan ikusten ari garenez eta hori hitz egin eta negoziatuz lortzen da. Baina horretarako borondatea behar da. Ez du ematen gure herrian negoziatzeko edo akordioetara iristeko gogorik dagoenik. Ez da horretarako ahaleginik egiten ere. Beraz, zuek esandakoak, sinesgarritasun guztia galtzen du. Uste dugu EH Bilduk aurkezten dituen proposamen guztiak egingarriak direla, gure aurrekontuaren zati txiki txiki bat baino ez dutela konprometitzen. Samugeztarrentzat etxebizitza arazoa eta gazteen emantzipazioa, komertzioa, soterramendua, jaiak, zerbitzu sozialak, berdintasuna eta udal ekipamenduen irisgarritasuna lehentasuna dira guretzat eta edozein akordiotara heltzeko abiapuntu negoziaezina. Gure egitarauan dago. Zuek proposatutakoarekin bat gatoz, eta horrelakoak esatea ondo dau, baina zertan gauzatzen da hori? Non dago konpromisoa? Zer ezertan eta inon bez. Benetako borondatea egongo balitz, aste beteko epean aldaketak egingo ziren eta gaur onartuko ditugun aurrekontuetan sartuta aldaketak. Gaur duzu aldaketak egiteko eta esandako konpromisoak betetzeko momentu, ezta? Zuen egitarauan eta gurean datozenak. Zenbakiekin eta idatzizko konpromisoekin hartzeko aukera. Gu barriro diogu eta azken aukera izango zen aurrera egiteko prest gagoz, akordioetara heltzeko, momentu halako bai osoko bilkuran horrelako akordioak lortzeko, beraz, barriro be eta 10 aldiz esan dugun moduen, eskua luzatuteko gu akordioetara heltzeko. Bale, guk komentatzea, batzordetan komenta izan genuen moduan, egia esan, gehienekaz, presento zuesan emandekin edo proposamen ia askogaz, ados gauzela, gure, zuk komentasun moduen, gure programan sartuta egoazala. Egia esan da, guri be bai, zuk komentatzen duzun moduan guk beti berdin jarraitzen dugula, gure ikuspuntua da ere zuok, berdin jarraitzen duzuela, batzordeatan, komenta izan genuen eta komenta dugu zelan, momentua zala, berba egiteko oneri buruz, batzorde baten gauz, proposamenak, mahai gainean jarri ziren, eta uste dugu horretarako batzorde dauzela, eta oin esatea, 10 egun, 7 egun egon direla eta nahi izan ez gero borondate falta egon dala, borondatea nik uste dut alkateak eta aktan jasota egongo dala, zelan proposamena bota zeuen, komentateko, eta hori zala mahai bat non alderdi politiko biak eta zinegotzi guztiak egoa zan, eta hori zala momentua, hori egiteko. Beste alde batetik bai, komentatzea, gobernu talde honen gestioari esker, aurtengo aurrekontu diru sarrerak, igo egin dira, eta beraz, dakizuenez, kapazitate handiago eukingo dugu, hasikeratik, ez? Gero beste alde batetik ere bai, proposamen batzuk partida guztiak igoteko, baina inondik bez kentzeko, eta ganera, kontu hartzaileak ere bai komenta ahal dotzue, hasikerako, aurrekontua zelan dagoen. Guk komenta izan dugu gure helburua bat gatozela, baina, proiektu hauek, urtean zehar, aurrera emateko helburua daukagula, baina momentuz ezin dugula egin, ze hasikerako aurrekontuak ez dauelako ematen. Orduen, ez dakit, no sé, es que el presupuesto, hemos estado intentando cuadrarlo también, el presupuesto inicial no era como para meter otras partidas. Al final, o sea, lo que marca lo que te puedes gastar es lo que los ingresos previstos. Entonces, luego ya la distribución, pero vamos. Es un presupuesto que tiene un incremento respecto al año pasado del 7,5%. Creo que el año pasado fueron 8.900.000, este año son 9.700.000. Casi todas las partidas de ingresos aumento. Lo que pasa es que el presupuesto del año pasado había, digamos que fue algo deficitario, en el sentido de que había determinadas partidas que no se habían presupuestado al 100%, como la mancomunidad, incluso la feria y algunas partidas de conservación y reparación de infraestructuras, y buena parte del aumento que ha habido este año de presupuesto han ido a cubrir esos déficits que había el año pasado. Sí, de hecho hemos tenido que hacer unas cuantas modificaciones de crédito porque el presupuesto inicial no da como para meter todo lo que nos gustaría. Por supuesto que nos gustaría arrancar desde el principio de año con estas partidas, pero para eso habrá que reducir otras. Eso está claro. Pues bueno, durante el año sí que nos comprometemos a llevarlas a cabo. Vamos, creo que tenemos el compromiso desde el principio. Creo que encima en temas de procesos de participación ciudadana, creo que hemos salido ya con dos procesos y, como dijimos, vamos a ser un equipo de gobierno participativo con la ciudadanía. Hemos hecho dos y no van a ser las únicas que vayamos a hacer. Entonces, pues bueno, no sé qué pensáis, bueno, no sé, es una realidad. Esan duzu, gobernu taldeari esker handitu dela aurrekontua. Nik ez dut uste gobernu taldeari esker izan da, nik uste dut izan dela prebizio batzuk dauzelako diru gehiago jasoko dela partida batzutan, hor esaten da mulez, ez? Impostu batzutan, da hori, bai, ez zueri esker, vamos, osea que hori, suposatzen dut, estudioa interventoriak eta tesoreroek egingo zeuriela, eta aurreikusten dabie aurreko 3 urteagaz konparatuta, igoera batzuk egongo direla, oker ez banago, Eta irakurri ahal izan dudanagatik. Ata guzti, geldituko naz, azken parte horregaz. Esan duzu, konprometitzen zarela, gobernu talde hau konprometitzen da, gure proposamenean egindako gauza guztiak egiteko konprometitzen da, berba ematen duzu? Gauza guztiak lehengoan bai komenta gendun, ez gendun leza ikusten. Argi dago, nik, ez dakit lehengo aldian batzordean egon gintzezan, komenta gendun zelan, jai batzordearen diru laguntza, hori, ba, bueno, gehiago behar badan, ba, guk, udaletik, egingo gendula. Falta zan, hori, bigarren partida ekonomikoa sortzea, be bai aurrera atarako dugula, ikusi behar dugu ia 20.000, 25.000, nahikoa dan edo gehiago jarri beharko dan. Bai, galdera da, konpromiso hartzen duzu danak egiteko? Danak baino ez dut ezetz. Zeinez? Ba, adibidez, trenbidearen soterramenduaren proiektua ez dugu egingo, ba, ez dugu ikusten behar izana, ba, ze guk ez dugu eskumena horretan, orduan ez dugu egingo proiektu bat ez dugu zetan, balio. Da, bideragarritasun proiektua da, ez da proiektua. Joseba, eske berba egin genke horretaz. A ber, eske hori, arazoa hori bada, hori baino ez bada, berba egin genke horretaz. Osea, dinot, ez, zuk esan zeintzuk ez. Eta gero, dinot, gure baduzu, berba egin genke horretaz, ez da horren handie, aldea, hori baino ez bada. Ez, bueno, guk hasteko jai batzordearen diru laguntzagaz, horregaz, komenta izan duguna, guk, konpromiso hartuten dugula, bueno, ba, faltan dan, dirua, guk udaletik proposatuko dugula, ba, hainbat ekintza, jai horrek, ba, bueno, pluralak izateko, jende guztiarentzat, eta abar. Orduan, guk be, ba, bueno, handitu ahal dugu proposamen bat, udaletik ekarrita eta aurrera eramateko. Bigarren partida, be bai, gure, vamos, aitute eukin dugu eta aurten egiteko proposamena izango dugu. Hirugarren kontsumoko bonuetarako be bai, konpromisoa hartzen dugu eta vamos, egingo dugu. Ganera berba egin dago, datorren urterako, ba, badakizuenez, honek kontsumoak, egiten dire, bueno, ba, holan, zelan da, Gabonatan eta egiten zan, kanpaina bat izeten zan, eta, bueno, bai, konpromiso bai hartuten dugu. Trenbidearen soterramenduaren bideratutasuna hori da komenta izan duguna. Vale. Oinarte komenta izan duguna. Bosgarren puntua, Txorierriko mankomunitateko diru partidak handitza, aurrekontuak, hasikerako aurrekontuak ez dugu moten. Eta, modifikazio bitartez egiten direzenak, egiten duguz, hasikerako aurrekontuak ez dugulako moten. Eta horregatik egin behar da, modificación de crédito, 150.000 euro horrek lehenengo trimestrean edo ez bada lehenengoan, bigarrenean, egin beharko dugu modificación de crédito bat, diru hori emoteko. Eta udal kiroldegiko instalazio eta zerbitzu konpontzeko eta hobetzeko diru partida bat bideratzea, ba gabiz horretan, lehengoan komenta gendun zelan, Aldagela bi konpondu doguzan, zelan be bai piszinatan dekretuek badekozue zuek eta ikusi ahal izan duzue zelan erosi gendun mobiliario bat be bai piszinatan Ez, bai, ez da hori hemen esaten dugune. Jartzeko, bai. Ez, hemen, ez, hemen esaten dugune da, udal kiroldegia ez da accesiblea momentu honetan. Orduan, arazo, hori da arazo potoloago bat. Bai. Ez da, potoloagoa da zera egitea baino. Orduen, guk eskatzen duguna ez da ja presupuesto honegaz konpontzea. Ze badakigu hori obra potolo bat dela. Osea, egin behar dela obra potente bat. Guk hemen eskatzen duguna da proiektu bat egitea, zelan konpondu irisgarritasuna kiroldegian. Hau da, zelan konponduko proiektu bat, eta proiektu bat, ezin leike, osea, dinot, ez, eske, igual obra, igual kostetan da, 800.000 euro, esate baterako, bai, proiektua kosteko da, 30.000 euro, igual. Eta guk esaten dugu da, proiektua egitea, ia zelan, hobetu irisgarritasune, kiroldegian. Bai. Lehenengo erretuma beharko dugu, uste dut proiektu bat, badagoela hortik, eta erretuma beharko dugu proiektu hori. Irisgarritasun, bueno, sarrerako sarbide hori hobetzeko, proiektu bat badau. Aitu beharko dugu zelan dagoen, beste legealdiko bateko proiektu bat da, ez da oraindik aurrera atara, eta igual behar bada, hori bai errebisa behar dugu, ia zelan dagoen. Hainbat proiektu daukagu aurreko legealdientzakoak direzenak, eta aurten modifikazio batzuk, goaz egiten, proiektu hori. Hau izena da beste bat, bai, zergatik ez. Eta gainera, komente dotzuet, zelan dagoen gure programan etorri zala. Horregatik gabiz polideportiboagaz eta espresuki jarri genduen udal kiroldegiko instalazioen hobekuntzak jarriko genduzala, edo egingo genduzala. Ez ba gabiz horretan. Bai, bueno, hori gauzatzen da, hori, ba, Bueno, apurka, apurka. diru bat jarrita, ez? Ze, gutzako oso larria da, beste batzueri eskatzen dotzegun, baldintzak guk ez betetzea, hau da, taberna batek zabaldu gure bade, edo denda batek irisgarritasun neurriak, hartu behar ditu, ez? Edo portale batek, komunitate batek egiten badu obrak, hobekuntzak egiteko, obligetan jako hori egitea. Eta resulta que guk, ejemploa emon beharrean, pues gure instalazioetan ez badugu betetzen, pues hombre, hori nik uste dut prioridade bat dela. Bai, badakit, bai, ba, nik uste dut, apurka apurka joan garela modifikazio horrek egiten, badakizu polideportiban oso urtekoa dan, lehen zoritxarrez holango accesiblea ez zegoazan, hain aurreratuta gaur egun dauzen moduan, eta bueno, guk, beste prozesu batzuk egin dugu zenean, adibidez kulturatxea renovatu egin dugunean, jarri dugu rampa bat, irisgarritasunei edo elbarrituei be bai, aukera emateko sartuteko, edo ludotekan be bai obra barria egin dugunean, be bai egin dugu. Hemen proiektu bat dau, eta egin behar duguna da errebisau proiektu hori, jakiteko ia zelan dagoen eta zelan zati du eramango dozkun obra hori egitea. Bai, bai, batera, osea, bat gauz, ba, ze badakigu, elbarritu bat danean polideportibora, ba, arazo asko daukazela. Eta hori jakin badakigu. Baina, bueno, ahal dan neurrian hemen be bai, frontoian egin genuen obra, elbarrituek be bai sartu ahal izango dire, edo irisgarritasun arazoak dekozenak be bai sartu ahal izango dire. Adibidez, hori, apurka apurka bagoaz gure instalazioak be bai, gunean jartzen. Ez dakit, aurrekontu parte hartzaileak hemen izan dutena. Egin dugu bai gauza bat bestea, hemen, zuek be bai parte hartu izan duzuena, eta parte hartzaile aurrekontuak be bai egin beharko dire, eta egingo dugu. Bai, asuntoa da, urtero egon beharko zirela horrek prozesu parte hartzaileek, aurreko urte batzuetan egin behar zuzen saioren bat edo dorretxean edo indio, hau esan, zuk itea auzoantzako, prozesu parte hartzaile bat edo, hirigunerako prozesu parte hartzaile bat, horrek ez dugu esan gure hori aurrekontuetako prozesu parte hartzaile bat dela. Hau da, aurrekontuetarako prozesu parte hartzaile bat itea da, pues, adibidez, Lezaman, ez da ez gara joan barra hain urrun, Lezaman egiten da, partida bat badekie, proposamena jasotzeko eta Eurek erabakitzen dauriesan proposamen honenen artean, horrek aurrera atateko, ez dakit, diru partida bat egin 60.000, 80.000, ez dakit, egun bakotxak ekingo dugu. Eta hori adibidez, atetan daurie prozesu parte hartzaile batetik, Larrabetxun uste dugu badagoela zeu zer, ez dakit bai, Eta gure konpromisoa da datorren urtean, eta ganera berba eginte daukogu ja, eta, bueno, datorren urtean prozesu parte hartzailea ekiteko, ez dakit uden ostean hasiko garen edo noiz hasiko garen. Baina ideia badago hori egiteko. Baina bai, pasan da betikoa, baina, hasikerako aurrekontuak ez dugu ematen. Orduan, ezin dugu inbertsioetarako dirua imini, osea, ezin dugu guk gure burua bez, gezurretan ibili gure buruekaz. Osea, azkenean da, kendutea, obligazio bat dekogu zenean, adibidez, mankomunitateagaz obligazio bat dekogu argiteria eta beste zerbitzu batzuk emateko eta horrek kostatzen dozku diru bat, eta ezin duguna egin da, adibidez, 2 milioi badekogu mankomunitateagaz, obligazio bat, ezin duguna da, milioi bat emon, eta venga, goazen sartuten beste milioi bat inbertsioetarako. Ba, ze gero horrek txarrera erraten dozku, eta hori esan izango gestioan bat, itxaron behar da, lehenengo kubri egin behar dire gastu fijoak, eta lotuten danagaz, ba, ber nora arte heldu ahal garen. Orduan ezin dugu egin, eske hasikerako aurrekontuak emoten bazegoen, inbertsiorako beste gauza bat izango bazan, inbertsioetarako badekogu zen 800.000 euro, bale? Ba, 800.000 euro badekogu zen, bueno, ba, honen partea sartu behar dire, bai, eske ez daukogu. Eta ganera defizite daukogu, 150.000 eurotan, bai, defizite dau. Eta ezin duguna eragin, tapo begiek, ehun da mankomunitateari 500.000 euro gitxau imini eta hauek desartu. Ez dugu ikusten, ez dugu ikusten. Lehenengo kubri du, gastue, Samaniego udaleko gastue hasikerakoa handia dago bai, eh? Ba, ze beste udalerrietan ez da moten hemen, adibidez, elkarteatan, ematen dan adibidez, hasikerako aurrekontutik ez dakit 400.000 euro badiren. Beste udalerri batzuk, claro, badekie inbertsioak egiteko, prozesu parte hartzaileak Lezamak badeko, bai, zenbat emoten dotzo Lezamak elkartei, edo Deriok adibidez, bai, bai egiten du prozesu parte hartzaileak eta hasikeratik aurrekontuetatik sartzen du. Bai, ez tekilako hainbeste obligazio urtean zehar guk dekoguzen moduan. Orduan, ba, bueno, itxaron behar da, aurrekontua likide arte, eta gero, ba, emoten jakinde zenbat lotu dan, ba, jo, ba, ziten, honango, ba, bueno, hemen jarri duzu esan, partidak eta bar, bai, hasierako aurrekontuetik ez dugu moten. Osea, bat gatoz, osea, askorekin bat gatoz. Ja, bai, bat gatoz, baina eske hain partida txikiek izen da guk ulertzen ez duguna da, da prioridade kontua. Jo, ba, pero nondik kenduko dugu? Pues, kendu zeike, nik esango nizkizu kenduteko leku askotatik. Bai. Osea, nitzako horrek prioritarioak dire beste gauza asko baino. Esate baterako, nitzako aurten igongo duzu zen 30.000 euroak, azokan, ez dire, bate prioritarioak. Osea, honek gauzek direz askoz be beharrezkoagoak hori baino, es decir, guk dekogu, idea bat egin zitezen, uste dut dekogule ia, bikoitza baino gehiago Gernikako azokaren presupuestoarena udalarentzat. Bikoitza baino gehiago, Eta gauz berbaiten Bizkaiko feririk handiena. Bikoitza baino gehiago. Bueno, hirukoitza hie. Eta, osea, esan gure dut, ni ados nau ferigaz, ados nau feri egiteagaz, lehen sektorea bultzatzeko, modu betala, baina, bai, esango dizkizu, duela 10 urte inguru edo 8 urte, jaien presupuestue zala hau, eta azokako presupuesto zala 100.000 euro. Igo da 80%, eta bestea ezebez. 100.000 eurogaz, uste dut azoka potolo bat egin leikela, potente bat egin leikela. Alboko herrietara begiratzea, bueno, alboko ez, Bizkai guztiko herrietara begiratzea baino ez dau. Orduen, edo bestela, egin beharko dugu, egokitute prezio horretara. Eta hor dekoguz, 80.000 euro, beste, ia, hemen dauzen gauze guztiek, horregaz egin leikez. Orduen da, cuestión de prioridades esaten da moduz. Ez? Eta gero, zu dinozu, bai, hemen laguntza asko emoten direla. Bai, laguntza asko, bai, bai, hemen dauz beste kapitulo batzuk, aurreikusi, osea, aurretik konprometitute dauzena gastuek askoz be altu hautik, alboko herritan baino. Orduen, hori Osea, esan gure dut, hori da la cuestión de prioridades, ez, zuk emongo dotzezu, zuretzat oso ondo egongo dau, ez, guretzat ez, guk pentsetan dugu hemetik partida asko murriztu leikezeela gauze garrantzitsuagoak egiteko. Ez, eta gure ganean, pues, egiten da. Eta oraingoan eduki duguz 700.000 euro gastetako, gehiago. Bale, kubridu duzu mankomunitatea eta azoka. Bai, claro. Eta hainbat gehiago. Bai, mankomunitatea, bueno, Osea, zuk esaten zara bakarrik azokagaz, ez azoka, bueno, beti aurreko osoko bilkuran komenta izan duguna. Zuen alderdien, osea, zuek zauzien lekuen egoteak, ba, bueno, ona dakona da, esan ahal dala, pentsetan dan, dana. Dana. Eta gu, zintzoak izan behar gara gure aurrekontuekin. Azkenan, aurrekontuak pasan urtean, mankomunitatea izan zan aurrekonturik eta potoloena. Baina, bai beste batzuk egon ziren, ez zirela ehuneko ehunean, zelan da, 100% aurrekontuetan sartu. Beraz, aurten, seguru 700.000 euro dau, baina pasan urtean, milioi bat kasi gitxi hau jarri behar izan gendun mankomunitatean. Orduan, ez gaitezen lotu bakarrik 700.000 euro gehiago dauela, eta ez dugula erabili ezetarako, ez, erabili dugu gastu fijoak kubritzeko, eta gainera ez tozko emoten, ba, 150.000 euro faltan dekogu hondik arren. Orduan, ez esan prioridadean kontu edala, ba, ze prioridadea emoten dotzogu, bai gure bazue beste alde partida batzutik kendu ahal dugu, hau sartuteko, guk ez dekogu inolako arazorik, baina nondik kenduko dugu? Ba, ze, feria, 100.000 euro, zuk komentozu, Gernikako ferie, esan dugu, hiru biderrez, bueno, kosteko jazten ez dakit nondik atara duzun zenbaki hori. Galdetu ja. Ba, galdetu izen kostetan jako. Esan dut bikoitza baino gehiago. Galdetuko dut eta ekarko dut, baina, bueno, Santo Tomas azoka bai, garestiago da, eta beste azoka batzuk, claro, que zuk imenten doztezu Gernikakoa. Ez, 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 izango da 10 bider gehiago. Baina, bueno, azkenan, edo 20 bider gauza da feriari balorea emotea eta Ez, Lander, nik eta gainera ferian, komenta izan duguna behin baino gehiagotan. Lehen sektorearen bultzada da eta azken bi urtetan be bai kultura sustatzeko proiektua be bai egon da. Orduan, ba, bueno, Kultura sustatzeko zergatik? Ba, ze Arrastien ekarri izan da beste aktibidade batzuk, herrigunera. Eta hori, Orduan, ba, bueno, hori ezin da erabili esate baterako jaietarako? Bueno, komenta izan dugu, behar izanak dekogu zenean, udaletik egingo duzela, horrek aktibidadeak. Ez dugula inolako, ez dugula, ez zergatik ez da egiten, al revés, zergatik ez da egiten partida hori zuzenean bota jaietara, eta gero behar bada egun horretan, eta bueno, urteak hauen danez diru sobra badekogu, ba egiten da halako ekitaldi ba, ezin dugulako urtean urtero, aurrekontua, ez, ja ez dugu moten, eta ezin duguna da gehiago joan iminten, joan iminten, joan Esan duzu nondik kendu? Bai, nondik, feriatik, 80.000 euro kenduko dugu feriatik. Bai. 100.000 euro bat zuk uste duzu feria ahal dala egin? Bai, bai, Ba, ezin da. perfectamente. Lehen egiten zan 100.000 euro, ba, ze, hainbat, partida, ba, ez dakit nondik ateratzen zeurien. Bai, zuek fitxa badekozue, eukin dozue, eta ezin da leku askotitik, kendu. Bueno, nik uste dut ez garela sartu behar ferie, ez dakit, osea, ferien, bueltan gabiz eta asuntoa da, nire ustez Alexek bota duena, ez da? Osea, prioridade kontu hau da, zuentzako prioridadea da 180.000 euro presupuestetea azokarako eta jaietarako, auzoko jai guztietarako, Santimamikoak izan ezik, eta Pasko jaiek eta San Martinetarako aurrekontu berdina mantenduta ehun eta hamabost urteko aurrekontu berdina. Gutzako prioridadea da, adibidez, aurreko urteko aurrekontuen esan sartu ferieko zera, ez zegoelako dirurik adibidez bota duzu moduen, bai, aurten aukin dugu diru hori sartuteko, eta zuen prioridadea izan da 180.000 euro emotea ferieri, eta jai berdin mantenduta. Guk gabiz esaten, gutzako prioridadea dela, igual jaieri emotea beste 40.000, beste 50.000 euro, eta igual ferieri 110.000 edo 120.000. Horretagaz gabiz berbetan prioridade kontuen, hau da, berben hau dugu nondik kendu eta nondik imini, bai igual emon behar dotxagu ferieri 120.000, ba, ze aurten ez duzu aukin problemarik, dana dekretuz apur betako, eta hortik modifikazioak egiteko hori guztie pagetako. Orduen, ferien gure dozuz gastu 180.000, presupuestan dozuz 120.000, eta sobretan direz 60.000 euroak imintea jaietarako adibidez, eta jaiek behintzat emotea behar dakon garrantzia hori gutzako da prioridadea. Orduan, gero behar badiren beste 40.000 euro zu diozu moduen, gure dozuelako zuen erabaki politikoagatik itea kriston ferie, Ba, orduen, hor dekozuz 40.000 euro in ahal dozune, pues una modificación presupuestaria que para otras cosas es lo que se hace. Orduen, gu gabiz berbetan gauza horretan sartutea. Adibidez, ba, ze, horregaz diruegaz, bai nahi genuen, pues, 20.000 euroko hori diru laguntza emon, jaietari beste 40.000 euro, hor dekoguz ja 60.000 euro eta gure bi partida sartu. Eta zer ingo genuen, jaietako arazoa konpondu, eta gero beste alde batetik bai etxebizitzan kontu, gazteen emantzipazioa sustatzeko diru laguntza hori emotea. Orduen, gabiz esaten horrek gauza guztiek. Bonoan nondik kenduko dugu, adibidez, botako dugu, dietena. Osoko bilkurara gaur etorri gara eta bakotxak eramango dugu 400 euro, kendu ahal dugu hori adibidez. Partida hori, hor egin dugu gure proposamena nondik kendu, ba, horretarako batu behar gara, berba egin, eta nolarte zauzien zuek presoen borondate politikoagaitik, akordiotara helduteko edo ez, ba, ze esango duzue, ez dugu kenduko ferietik gure erabaki politikoagatik, ya está. Ez dugu jaitsiko soldatak gure erabaki politikoagatik, bale? Ba, orduan ez daukagu dirurik negozietako. Hori da berriz berba egiten. Vale. Bueno, guk ikusten duguna da hori, ez? Ez duguna ikusten da, osea, bat etortea proposamen gehienakaz, eta batzordean be, eta ez dakit gaur zer esango duzuen, baina ezezko botoa emotea. Azkenan, konpromisoa hartzen dugu, guk gaur esaten dut konpromisoa hartuten dugula urtean zehar gehienak aurrera botateko, esan dugu bai jai batzordearen arazoa, ba, bueno, ikusten dugunan, falta dala, guk be parte hartu hauko dugula, eta guk, aktibidadeak bai bultzatuko dugu zola udaletik, eta ez dakit zelako arazoa daukagun. Bai, esaten duzunean udaletik, ez, bueno, Alex, esaten duzunean, udaletik, hori sartuko dela jaietan, ez dau jai batzorde bat horretarako eta ez dau talde bat horretarako, horretarako bi partidu bat, lagatxo egon moduen edo bertoka egon moduen euskara sustatzeko, Bai. musika sustatzeko, Famu Racing, motorran, kirolean sustatzeko, ez dakit, eh? Osea, udaletik zer egin behar da? Osea, eske ez dut ulertzen hori. Bueno, Osea, badeko horretarako bere garaien izan, seguramente duzu, eta ni ez ginen jaio hori guztia egingo dugu zan ere. Ez dakit udaletik zer bideratu behar da horretarako. Ba, bueno, aitu behar da ia, Ez dut ulertzen. Bueno, ba, aitu behar da ia, ze aurrekontu, eukingo dugun, likidetan danen aurrekontua, eta behar badan, ba, bueno, udaletik emango dugula. Osea, ez da hain gatxa ulertutea ezin duguna da aurrekontua partida, venga, incrementar, Beste batzuk ez duzu. incrementar gastos. Pero es que ez duzu, Beste batzuk ez duzu. 180.000 de golpe. Pero bien, pero en la feria... Es que hori da Es que siempre solo os fijáis en un tema. Pero porque es el que se ve claramente, la verdad. Es el que se ve. No, no, es que es el que se ve, no. Es que cuando se presupuestaba 100.000... Podía ser presupuestado 130, ha sido decisión tuya presupuestar 180. No, pero ha ¿Sí o no? Sí, pero... Puede ser presupuestado 130 en la feria y darle 30.000 más a la también, ya dije la última vez también que nosotros estábamos haciendo cosas que hasta ahora tampoco se hacían, como puede ser lo que hacemos a la mitad de la tarde, que también nos lleva una partida maja. Pero eso es una prioridad. El traer a la tarde... Bai, galdera da hori, hori prioritate bat da, edo kiroldegikoa Pero que no es cuestión de prioridad o no prioridad, es un gasto que tenemos todos los años recurrente y por eso va en el presupuesto. Pues ez da recurrentea. Zuek egin duzue oin recurrente hori. Zergatik, horreri importantzia emoten dotzezuleko beste gauza batzurik baino. Nire galdera da, Honek danak, eske dau diru gitxiten gauz berba egiten, gauz diru gitxigaz berba egiten, hau da ehun da gitxi. Eta hori baino askoz be gehiago egon duzu beste leku batzutan. Orduen da borondate kontue. Eta nik diot pena da luze bat. Pena dana dakizu zer da. Gaur, eta legunean zu proposatzen zenuen hori batzordean egitea, eta hori ez da nuan egiten holan. Egunero ikusten zabiz, ze oin negozietan dabiz presupuestoak leku guztietan. Udal guztietan, diputazioetan, jaurlaritzan, estatuen eta leku guztietan. Eta horrek gauzek egiten dire beti, atzetik egin behar direz lehen hau, horrek beharrak. Eta seguramente beitu, nik egia esango dizut, seguramente geu, esaten zagizun honegaz, jesarri bai zezan, serio, ez, oingo astean, baten edo biten edo hiruten igual, eta zuek zuen artean berbain, gu gure artean berbain, igual hasta helduko ginen, akordio batera. Eta izin direin holan improvisazioagaz, hemen egiten gabizen modulez. Orduen, kontue hori da, berbain gure eta akordioetara heldu gurean. Ez? Eta orduen, nik ez dugu ikusten hori, ze eske hau da presupuestoaren %1, ez da heltzen. Ez da heltzen, ehuneko batera, esaten gabizen hau. Ez? Osea que, Ni pentsatzen dut oso balizkoa dala guk egiten dugun proposamena. Baina konpromisoa da badau, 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 badau ez du balio. Zelan? Egon behar da, ez, egon behar da, ez, egon behar da partidetaz, ez, eta beste partide batzuk igual behar bada zalantzatan ipini. Ba, bueno, ja, eta aurrera egin gurean, nik bai gauze pare bat edo hiru komente gure dut, ez, eta zalantzateko eta zelako galdetu ingo dut, ze aprobetxetan diru, barkatu, Kontu hartzailea. kontu hartzailea hemen dagoela. Bueno, batetik, te decía que eso, que aprovechando que estás, igual sí que tengo dudas con un par de cosas o tres, ¿no? que me gustaría preguntar. Se dice que no se tiene en cuenta en el apartado de licencias de aperturas porque no se ha hecho, no se ha ingresado ninguna en el periodo 21-23. Y me parece que, joder, pues en 3 años y no hemos ingresado ninguna licencia de apertura, no será porque no se hayan abierto empresas o negocios o lo que sea en el pueblo. Entonces es algo que me sorprende bastante, porque encima creo que sería una cantidad importante que probablemente serviría para tapar todo lo que estamos hablando. Sí, es un hecho que no se han liquidado licencias de apertura, o sea, no se han cobrado porque no se han hecho liquidaciones en los últimos tiempos, en los últimos 3 años en particular. Y como el criterio que tenemos para presupuestar es el criterio general es el promedio de la recaudación de los últimos 3 años, pues evidentemente ahí hay una merma recaudatoria que bueno, pues que Pues, o sea, bueno, también es cierto que es de los últimos 3 años, pero también es cierto que estamos buscando ya la, vamos, no, la fórmula no, que estamos trabajando para empezar la recaudación, porque la misma merma que has visto tú, hemos visto nosotros desde que hemos entrado. Estamos en ello, ahora ya hay un tesorero de recaudación y ya vamos a ir a por ello. Ya, pues que mira, por ejemplo, ves, a mí, por ejemplo, esta partida me parece muy importante, porque me parece que puede generar muchos ingresos, bastantes, importantes, que igual podrían solucionar todo lo que estamos hablando, pero claro, yo creo que eso es un problema de gestión, porque cuando estás dejando de recaudar este impuesto es porque no se está gestionando adecuadamente, no se le da la importancia que tiene a un ingreso como este. O no, Encima, no. con el riesgo de que muchas de las liquidaciones se puedan quedar sin efecto porque hayan prescrito. Claro. O porque no hay recursos suficientes para llevarlos adelante. Ya, pero es que eso es muy grave, que no se gire un impuesto porque haya prescrito es muy grave. Ya. Es un problema de gestión. No, de gestión y de recursos. No, pero es de gestión. Porque de recursos. Tú, de dirigir los recursos, Sí. De dirigir los recursos, porque recursos tienes. Sí, pero igual tienes que dirigir a otras cosas, sí, que a las que se dirigen. Recursos tienes. No creo que haya un ayuntamiento que gaste tanto en personal, bueno, y de hecho, en las cifras que presentas en los últimos, no sé, 10 años, me parece que son, o algo así, son de escándalo, vamos, pero no creo que haya ningún ayuntamiento que se le parezca. Bueno, ¿cómo eso, que no hay ningún ayuntamiento que se le parezca? O sea, quiero decir... No. ¿Cómo no? ¿En cuanto a número de personas te refieres? No, a gasto de personal. A gasto de personal, pues bueno, pues es la remuneración que tienen los trabajadores. Si quieres, o la cantidad de trabajadores que hay, ¿no? Si quieres plantamos una bajada. No estoy planteando eso. No, no estoy planteando eso. Entonces, ¿qué estás planteando? Pues que igual no hace falta 3 arquitectos, por ejemplo, este año. Pues mira, gracias a que ha habido 3 arquitectos, este ayuntamiento de Zamudio ha tirado para adelante y ha podido dar licencia o está tramitando las licencias para que diferentes edificios de viviendas puedan tirar adelante. Ha podido hacer una vivienda unas bases, una convocatoria para el tema de la vivienda pública tasada, que se va a llevar adelante ahora. Ha podido y está en proceso para que otro promotor pueda construir otro edificio. Ha podido modificar, sí, con uno. Hombre, claro, ha podido modificar. Hasta que has llegado tú no se han hecho pisos en Zamudio. Pues no se han modificado las ordenanzas de Zamudio en los últimos 10 años y este equipo de gobierno en año y medio está ya con 3 y va para 4 ordenanzas. Pues cuando se modificaron las últimas había un arquitecto al 80%. Sí. Eso para empezar y para seguir. Gracias a que se han liquidado un montón y por aquí lo ponen, en el informe lo pone que gracias a que ha habido los tres arquitectos, el impuesto sobre construcciones, instalaciones y obras ha tenido un incremento del 39,19%. Eso no es cierto. Impuestos sobre construcciones, instalaciones y obras. Pero no es gracias a que haya tres arquitectos. No es gracias a que haya tres arquitectos. Esto es el impuesto sobre construcciones. Sí. Para que haya impuestos sobre construcciones, instalaciones y obras, ¿sabe lo que tiene que haber? Salida de licencias. ¿Sabe lo que tiene que haber? Licencias de actividad. ¿Sabe lo que tiene que haber? Obras. Sí, pero alguien que las gestione. Hombre, que claro. haya esto bueno. Hombre, claro, pero esto es resultado de que ha habido tres arquitectos y el arquitecto que se ha incorporado con la otra que se ha incorporado ha hecho que este incremento del 39,19% en gran parte vea por eso. ¿Me equivoco, Javier? Pero yo no sé si hasta ahora no se liquida, o sea, yo creo que eso se ha liquidado siempre. Y que con un arquitecto no das para todo, Alexander, que no podríamos estar dando licencias viendo proyectos que son muy potentes. O sea, yo creo que para llegar a estas afirmaciones habría que valorar también, es que es terrible, el coste que puede suponer esas dos personas en la recaudación o en el trabajo que han llevado a cabo, porque nos estamos centrando en incorporaciones nuevas y yo creo que cuando has hablado de gasto de personal puede ser genérico. Esas personas, el incremento que han dado para hacer esas afirmaciones, no sé si tenéis hecha la valoración de todo el trabajo que han podido llevar a cabo para valorar si está bien o está mal. Sí, es que yo entiendo que eso se hacía con la mitad. Con la mitad pensabas tú que se hacía. No, pensaba no, estoy seguro que se hacía. Bueno, yo creo que nos tenemos que basar en datos. No, es que los datos están ahí. Los datos están ahí. Y mira, gracias, ojalá pudiéramos tener otro arquitecto para poder... No, ojalá pudiéramos tener 10, pero seguro que en Durango, que es 10 veces más grande, pues no habrá tres arquitectos. Bueno, pero es que no hay que comparar, y además decir eso sin conocer la plantilla de Durango es lo que te he dicho antes, que decir que la feria de Guernica es el triple, decir que el ayuntamiento de Durango tiene menos personal que Zamudio, lo primero que hay que venir es con datos reales, no con cosas hechas al aire. Pues no son hechas al aire, perdona. Son datos contrastadísimos. Pero bueno, lo que sí me llama la atención en cualquier caso, en el tema de personal, sigue siendo otra cuestión. Y bueno, dices que con carácter general se dotan presupuestariamente los puestos de naturaleza estructural incluidos en la RPT vigente, y si no me equivoco, bueno, pues una no aparece en la plantilla presupuestaria, y es una plaza de peón que durante 5 años sigue apareciendo en la RPT, pero sigue sin dotarse presupuestariamente, y la de oficial, que es así que la haces constar, y entonces son dos, pero claro, dos que también me llaman muchísimo la atención, porque de la misma forma que dices que hace falta personal para hacer el trabajo administrativo, hace falta personal, y así lo ha reconocido en muchas ocasiones, para hacer el trabajo que hay, que muchísimas veces dicen no llegamos, pues en estos momentos solo tenemos uno o dos o no sé qué en la brigada, ¿no? Y esto es, además de las dos plazas que se han quitado por amortizar, ¿no? Hay otras dos que se dotan presupuestariamente, bueno, una se dota presupuestariamente, la otra no, deberían estar dotadas presupuestariamente, pues justo que aparecen en la RPT y, curiosamente, pues pertenecen a la brigada de obras, ¿no? Pero claro, a eso no se le da el valor que estoy. Entonces, eso lo que se hace es subcontratar y punto, ¿no? Cuando nosotros entendemos que un pueblo como Zamudio debe tener una brigada fuerte, como se ha tenido siempre, y lo que se está haciendo es desmantelar esta. O sea, es decir, ahora mismo hay 4 personas menos que hace 10 años en la brigada de obras. Uh-huh. Nik, amaitu zuaz? Bai. Nik, tengo una pregunta también, Javier, a cuenta de una propuesta que también tenemos nosotros, el tema de compra de suelos por parte del Ayuntamiento de Zamudio, que llevamos, se hace creo que cuatrienalmente, si no me equivoco, ¿no? Que hay que comprar, no sé si un 5% del capítulo 1, capítulo 2, de lo que se mete en ese gasto, ¿no? Una cosita así. No se ha hecho, la anterior vez no se ha cumplido, tampoco se está presupuestando ahora, y creo que es el último año para poder meter esto también, ¿no? Como queda un año más para poder, que legalmente el interventor hizo... Creo que hay unos planes cuatrienales. Eso es. Y, bueno, entonces se exige el cumplimiento, o sea, una dotación de un porcentaje, la ley de urbanismo exige la dotación de un porcentaje del presupuesto corriente para el tema de no sé, Presupuestas una municipal del suelo, Eso, sí. Una partida específica, vamos. Y bueno. Y que se lleva sin cumplir desde la anterior legislatura, no está tan, vamos en camino de ello. En general, el ayuntamiento, este ayuntamiento no está haciendo la adaptación, vamos. Eso es, o sea que no se está comprando suelo, que es una de las propuestas que hacemos, pero no solo propuesta nuestra, para tener como ayuntamiento y como Zamudio, tener terreno para luego, pues, para que sea para patrimonio, para diferentes usos o lo que fuera, ¿no? Si no lo estamos haciendo todo lo contrario, porque hace poco hemos vendido la parcela que teníamos aquí como propiedad de ayuntamiento. Entonces, a nosotros nos parece bastante importante que como ayuntamiento tengamos suelo, y no lo decimos solo nosotros, sino hay una ley también que lo dice, y tampoco lo estamos presupuestando ni estamos dando valor a ello, porque tener ese tipo de suelos también luego nos puede permitir poder hacer diferentes proyectos o diferentes propuestas de urbanismo que tengamos en mente. Entonces nos parece tan importante eso que hay que recoger el presupuesto y que tampoco está, y que se lleva sin hacer este ayuntamiento durante muchos años y que puede que a corto o medio plazo pues luego igual nos arrepintamos de no tener ese parque de suelo público como ayuntamiento también. Vale, bueno, nosotros comentar también que, bueno, que el ayuntamiento de Zamudio sí que, bueno, acaba de comprar hace no mucho el caserío Cadalso, entonces patrimonio sí que está comprando y además adaptando. Suelo, suelo. No, pues eso, pero has dicho patrimonio también. No, que se pueda dar para tener patrimonio de nosotros o para hacer diferentes proyectos. Comprar una parcela aquí para que, por ejemplo, luego podamos hacer unas viviendas municipales, o comprar un suelo que está cerca del casco urbano para poder hacer ahí un parque público, cualquier cosa. O sea, para darle diferentes usos, no estamos diciendo cuál sea el uso, pero que comprar cada hecho está muy bien, dijimos en su momento, nos parece una buena idea. Luego lo que se vaya a hacer ahí, el dinero que vayamos a invertir ahí, lo podemos debatir como siempre, eso es metodología, no la idea común, pero eso no quiere decir, o incluso que compremos el monte para poder cuidarlo y que sea también patrimonio nuestro, ¿no? Para luego poder hacer, como luego paramos mucho de hacer esos caminos rurales que hacemos, para conocer Zamudio, ¿no? Pero no solo eso, sino suelos cercanos al casco urbano o que puedan estar en diferentes sitios para luego poder hacer propuestas públicas con ese suelo, o incluso para ser otra fuente de ingresos en un futuro para el ayuntamiento también. Bueno, por matizar un poco, creo que el ayuntamiento, ningún ayuntamiento es promotor de vivienda libre, y nosotros las parcelas que estamos vendiendo y que vamos a vender o vamos a seguir vendiendo van pro de que lo pueda comprar algún promotor que se dedica a la vivienda libre y lo pueda impulsar para que en Zamudio haya más vivienda. Aquí además teníamos un porcentaje, no teníamos el 100% de la parcela y teníamos un porcentaje, entonces entendemos que vendiendo eso ya un promotor puede construir, de la otra manera pues no puede construir, y creo que es una cosa interesante que hemos hecho. No estoy de acuerdo con eso. ¿Que va a ser libre esta? Sí, la parcela C, sí. ¿Y el ayuntamiento es promotor de vivienda que libre? Que no es promotor. Que no. Que si lo vamos a comprar nosotros no podríamos haber hecho, yo estoy de acuerdo con eso. Es un poco contradicción, ¿no? ¿Cuál? Lo que está diciendo. Que sí. Lo que estoy diciendo es que el ayuntamiento de Zamudio, o sea, ningún ayuntamiento es promotor de vivienda libre, que en todo caso sería protección de vivienda pública. Pues es lo que entonces, pero es una parcela que no es de vivienda pública, esa parcela es una vivienda libre, es de parcela libre. Pero si compras la otra mitad, igual lo que puedes hacer es ponerla sí. Con esto, ¿no? Eso que has hecho en otros ayuntamientos. Una parcela de vivienda libre no se puede edificar sí. ¿Cómo? Protección oficial. ¿No? Pues no lo sé, el arquitecto lo tendría que decir. ¿Tú sabes de eso? Si tú eres propietario y la quieres poner, tú puedes poner al precio que tú quieras. No, yo en la libre creo lo mismo, que al final afirmar cosas que desconozco no me gusta, entonces prefiero basarme en el criterio de los técnicos, bueno, pues para decir que eso es mismo que no podríamos comprar eso para luego poder yo estoy diciendo que el ayuntamiento no es promotor de vivienda libre, en todo caso es promotor de vivienda pública, sin más. Y eso entiendo que es política de todos los ayuntamientos. Decía el de adquirir suelo para el patrimonio municipal. Esas leyes están ahí, pero están un poco pero son ley, ¿verdad, Manu? Hay muchos municipios que no pueden comprar porque no hay para comprar. Vale, pero son ley, habrá que ver maneras de cómo hacerlo, ¿verdad? Te digo, y habrá que ver el tipo de suelo que tú puedes comprar y para qué se puede. De acuerdo, habrá que ver, pero para hacer un parque público tendremos que ver y analizar todo eso, y creo que aquí nos está analizando porque llevamos 7 u 8 años que el interventor sigue poniendo la misma anotación de que no estamos cumpliendo la ley, con lo cual sí. Habrá que dar una vuelta a eso también, ¿verdad? Y creo que es algo que nos beneficia a toda la gente de Zamudio, que tengamos un suelo urbano o un suelo público de patrimonio que le podamos dar diferentes usos, nada más, es lo que estamos diciendo. Habrá que ver qué podemos hacer luego con ello. Vale. Bueno, vale. Gure aldez kontrako bozka izango da, bai. Vale, guk hori komentatzea, que vamos a coger el compromiso de llevar adelante todas estas cosas, pero durante el año lo llevaremos adelante, sí. Ah, otro, bai. Vale. Bosgarren puntua, kreditu globalaren kontura eginiko 7/2024 aurrekontu aldaketaren berri ematea. Bai, bueno, hemen komentetea, komisioan apur bat galdetu genuen gaiari buruz, zelan argien aurrekontue doblera pasetan dan, 30.000 euroko gastu ingurutik aurreko urtetik, aurten 60.000 eurora gutxi gora bera pasatu dela, que se haya licitado y bueno, que queremos que constemos que, bueno, que el gasto de las luces, que va a ser de las luces de Navidad, va a ser el doble que años anteriores, más o menos, y por nuestra parte comentar que, como hemos dicho hace un ratito y que hemos estado diciendo que el tema de prioridades, pues bueno, aquí tenemos un gasto de 30.000 euros que podemos haber destinado a algunas partidas como el tema de ayudas a la vivienda para los jóvenes, que es lo que estábamos diciendo, pues temas de prioridades, ¿no? Ya había luces el año pasado, que para eso compramos luces y para eso se repararon, se han colocado y ahora se ha presupuestado más, ¿no? Estamos en favor de las luces, no vamos a decir que no, es lo que ya estuvimos hablando en las comisiones, pero creemos también que tiene cierta prioridad algunas cosas sobre otras, ¿no? Cuando hablamos de tema de gastos, de que dónde quitamos, dónde quitamos, dónde quitamos, estas son las pequeñas cosas que creemos que también, que con 30.000 euros de gasto de luces para 15 o 20 días, creemos que es suficiente y que no hacía falta duplicar el gasto en este tema. Bueno, nosotros por nuestra parte aclarar que el año pasado se gastaban 15.000 en instalación y 15.000 en reparación y que este año se han dotado 45.000, lo cual no se mueve, son 45.000. Y se ha dotado de otros 7.000 euros para ciertas reparaciones que se pueden hacer, con lo cual pueden ascender entre el IVA y lo que hemos dicho, me da igual que no sean 60.000, dejémoslo en 56.000 si queréis. Eran números redondos que también habíamos hecho, sí. Pero bueno, tampoco creo que hayamos dicho ninguna locura de que se ha subido el doble nada más. Decir que bueno, que el incremento en el tema de las luces tampoco ha sido un exceso grande y que entendemos que además, pues bueno, que da sentido al pueblo y que bueno, que la gente que vive en el municipio también lo agradece y creo que es importante tener estas cosas en cuenta. Sí, comercio, hostelería. Comerciantes como vecinos, este servicio. Sí, es verdad que bueno, en los últimos años hemos recibido propuestas de vecinos, comercios y hostelería de cómo, pues, a ver si se podía poner más luces. De hecho, este mismo año, cuando no los teníamos instalados el día 16, nos estaban preguntando a ver si podíamos instalar y a ver si podíamos instalar más. Y bueno, pues yo creo que es una solicitud que ha venido del pueblo y se ha tenido en cuenta. Vale. Seigarren puntua, 2023ko dekretuen berri ematea. Nada, esto es un punto que damos cuenta de todos los decretos, los habéis tenido ya, y no sé si tenéis alguna duda o algo que haya que aclarar o... Bai, bueno, a ber, esan, pozten garela, ja, behingoz, 23 urte, osea, 23 hilabete beranduago badabe, ba, kontu emateagatik, ze, claro, hile giro on behar badirez, ba, esate baterako, da, 2023ko urtarril eta otsailekoak martxoan egon behar zirela, kontua emon da, eta gaur emotea, 22 hilabete berandu hau, pues, adierazgarria da, ez. Hori, urtarrila eta otsaileko dekretuei buruzkoa, bai, zuri dagokizuna, zu zauzenetik, ba, daukagu 16 hilabeteko atzerapena. Ekainetik hona 16 hilabeteko atzerapena. Ze eman behar ziren honek, ba, uztailan edo, pasan urteko uztailan edo irailean, ez? Eta, pues, asko egia bez, ja, pues, ia kaduketa dauz, gauzek, 2023koak kaduketa dauzela. Bakarrik esan, harritu nauela, zu zauzenetik, igez, fetxa honetan arte, egin zirela 71, eske beti eskatzen dauzuz datuek eta hori, eta nik datuekaz etorri naiz. Eta dekreto, eta aurten epe horretan egin direz 311. Apur bat, datu harrigarri ez. Eta beste datu harrigarri beta, pues, 2023 osoan, 323 dekreto egin zirela, eta aurten urrira arte bakarrik, 977. Hau da, ez dakit, kalkuletan dut, 1200 inguru edo egingo dugu zela. Urte osoan, osea, 1200 dekreto. Adierazten du apur bet, gobernu taldearen gobernatzeko modua. Eta ez naz sartuko, pues, de, zera, 2023ko dekretuen mamien, osea, pues ez deko zentzu askorik urte bi berandu hau. Vale. Vale, guk komentatzea, ba, bueno, ia, bueno, badakizuenez, bi hilero orain emango dugu, beste programa bat daukagu ja dekretuak ondo, bueno, eramateko eta bar, eta bueno, ba, zorionez, be bai dekretu gehiago egotea, ba, asko be bai da ere izen dire lizentzia, no, obrak adibidez, horrek dekretuz doaz, eta notifikazio asko egon diren seinale da udaletxe hau, ba, bueno, udaletxe honen gestioa be, ba, arindu dala eta behintzat lan gehiago atara dala. Urte beten 60 dekretu urtetan badire eta beste baten 600, ba, bueno, izango da, ba, lehenengo urtean, ba, ez dala hainbeste lan atara edo ez dala hainbeste dekretu eta bigarrenean lan asko atara dala, eta zorionez, ba, bueno, ez daukotaz datuak, baina dekretu asko urten dire eta horregaz, ba, bueno, guk uste dugu poztuten garela, ze azkenean, lan ataratzen dala dan seinale da. Ez bakarrik kontratu txikietan, baizik eta egunerokotasunean. Eta zuek bi hilabetero edukiko duzuez, eta zeu zer arazoren bat edo badaukazu esan, ba hemen, ikusiko dugu gaiak. Bai, bueno, bakarrik esan hori, programa hori urtarriletik martxan dagoela ikusi izan dudanagatik. Eta, Ja, bueno, bai, eta ja badakizu abenduan dana. gauzela. Ja, bueno, bai, abenduan gauz, eh. Eta esan gure dut, programa hori urtarrilean, Bai, bai, bueno, badakizu. jarri zan, jarri, bai, urtarrilean jarri zala martxan, eta abenduan gauz, ba, urtebete pase da. Bai, 23koak ziren, bai, bueno, programa horretan. Bai, dakit, bai, 24koak bai. Eta bai, adierazgarri da gobernatzeko modu baten adierazgarri. Guk, askoz be poz handia hartuko geunke, dekretatzen diren gauza asko, batzordeetan informatuko balitik ez. Vale, guk, horregaz uste dugu ere bai, ba, bueno, zuek dekretuak ere bai jasotzen dozuezenan, bi hilero jasotzen dozuezela, eta zeu zer arazoren bat edo badaukazu hemen, aritu ahal dugula. Ezin duguna da itxi lizentzia bat, ez dakit, ez badugu konboketan batzordeak, 15 egunetan edo, ba, konbokatu bat. Lizentziak ez, Lander. Orduen zer? Beste gauza batzuk. Zein? Dekretu zuk egiten duzu, ze bilero, ze gauza? Gauze asko. Osea, azkenean, Sinatzen duzu, ezin dana egin da, zuen alderdi politikoak horrela funtzionatzen dugu beste udaletxe batzutan, eta guri etorri arazi esaten gure funtzionamentua ez dela ona. Ba, bueno, nik uste dut alderdiko gauzek direla eta biek hartu behar izango dugula, ostean. Listo? Bai, bai. Bueno.